Begira, zehazki ez dakit esateko noiz ezagutu nuen, baina kimikako ikasketak egiten ari nintzela izan nuen weuren berri batez ere liburuengatik. Euskaraz idatzitako kimikako liburuengatik hor ezagutu nuen. Eta gero aurrerago, parte hartzen hasi nintzen gehiago, txiotesia izan zen, 2014an bigarren edizioa, bertan parte hartu nuen, baita ere liburugintzako diru poltsa jaso nuen, eta hori hasi nintzen benetan gauza egiten UEUn. Izan zen azkenean prozesu jarrai bat, pixkanaka gerturatzen joan nintzen, lantalde ezagutu nuen, gustura nengoen, eta hurrengo pausa izan zen bazkide izatea, eta hortik aurrera gehiago inplikatzeko gogoa, eta geroz eta gauzak egiteko gogo gehiagorekin. Urteko batzarrean Iñaki Alegria zuzendariarekin hizketan, esan nion gogoa nuela neurri handiago batean parte hartzeko, bazkide izatez gainera, eta bertan proposatu zidan kimikako sailburuari errelebo hartzeko aukera, eta gauza berriak egiteko gogoa ere nuen, eta pixkanaka horrari naiz, oraindik hasi berria lan hauetan, baina gauza egiteko gogoarekin, eta saila aktibatzeko eta gauza egiteko irrikaz. Nire ustez ekarpenik handiena da alor desberdinetako jendea elkartzeko aukera ematea nolabait, arlo desberdinetako adituak edo interesa dutenak, euskaltzaleak elkartu, eta nolabait, erdiko puntua izatea sare horrena. Bertan ere lantaldea izugarria da, edo zertarako presa daude, eta gauzak egiteko ematen du, eta hainbeste jende egon da, erresagoa da, kolaboratzea beste norbaitekin, agian ez zure arlokoa den norbaitekin, baina nik uste hori dela punturik garrantzitsuena. Nik uste dut hor, badagoela zeregina bazkide gehiago edo jende gehiago erakarri UEUra, azken batean UEUren gauzarik garrantzitsuena UEU-kideak dira. Beraz, alde batetik hori, zabaltzea eta baita UEU barruan daudenak aktibatzea edo lanean jartzea haiekin, eta ea zer proposamen dituzten, zer ideia gauzak egiteko, pixka bat bi lerro horiek ikusten ditut. Niretzat hori, euskararen alde lan handia egin duen eta egiten duen elkarte bat, eta batez ere berriro diot jendea da, bertan dagoen jendea, UEU-kideak, bertan lan egiten dutenak, hori guztia da niretzat UEU.